Irrien lagunak gara. Euskaraz bizi nahi, da euskaraz kantatu nahi dugu. Irria egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Bonbereña txaranga, guen dela 8 urte inguru, 2003an, juntatu ginen lehenengo adiz jotzeko lagun arte, nola, musika eskolan ibiltzen ginen gazte batzuk juntatu ginen. Eta, gustatu zitzaigun, hemen gaztetxe inguruntzen movimentua, gauza nola itezin da, gustu hasi ginen jotzen, eta hasiera baten bintzat, herriko festetan nola juntatzen ginen, bai San Juanetan, bai inauteritan juntatzen ginen, eta... Gehien bat ondo pasatzeko. Oida, gehien bat ondo pasatzeko, eta... Adrian arte noteko, pixkat eta gero ondo. Bai, azken fine, urtetatik aurrera pixkat, denboakin ez, Bonberena gaztetxean beste sekzio bat bezala ez, beste sekzio autogestionatu bat bezala hasi izala ez, oitzen, ez da beste txaranga bat bezala ez, hau da lagun arteko zerbait eta gero itendan lortzen du guztia pixkat dijoa paraleloki Bonbereneakin ez da. Bonberenea etortzea urtean behin gonbidatuta saio bat egitea, bertan afaltzea da plazer bat eta horrela damazkigu hainbat urte. Guk eman eta jaso ere, Bonbereneak eta Bonberenea txarangak gure hainbat bideoklipetan, ligapetan, hainbat proiektotan gurekin parte hartu du, etorri dira gazteak, haien instrumentokin. Eta orduan berez harreman natural bat dugu. Reziprokoa izan da beti eskuzabaltasuna eta pixkat horrek eraman gaitu nik uste erronka handi hontara ez. Eta horrekin hasi ginen, hasieran deitu zigoen bideoklip bat iteko Betelur, eta Gorriti Aztia bideoklipa genuen leheniketaren, lehenengo kolaborazioa bereiekin. Ondo pasa genuen bereiekin. Eta gero da hartu eman bat ez, sortu zen zer ikango da bai, traje kolorido dauzkegu, bereiek kolorekin dira, eta umek eta bereiek azken izan zen ez, ikusgarria ez, umentzako eta hola, eta beti funtzionatu izan duen zerbait. Aurreko urtean eta genuen, esan ziguen gozeko, iteko gaien bertsio bat, eta okurritu zitzaigun piuretxe eta porretxekin itea, eta emaitza hona izan zen. Emaitza hona izan zen, eta bi parte, bai gure delita bai, bi parte gu bai paiazok eta bai gozeko, gatu zen bixen, politia gehatzen da ez, da esperientzia berri bat ez, txaranga bat agotxakin asko ikustezan gauza da. Eta orduan, emaitza ikusita esan jo, honek igual, hemendikan denbo batea igual gauz bat, proiektu bat egitea ondo gongo zen, ez? Eta idea hortik gara zen, bete? Ideia hortik gara atea zen, ez? Musikak batu egin gaitu, hainbat proiektuetan, eta berez, evoluzio natural bat izan da, proiektu gozatzea, eta zergatik ez pailazuen abestiak Bonberenea txarangak hartu, eta txarangarako bertsioak prestatuz, disko bat prestatzea, bai gure kantekin, bai Bonberenea kantakin ere. Guri proposamenakin etorri zinetenean poza handia eman zigun, ze egia da urte asko daramagu abestiak sortzen, ikuskizunak prestatzen eta lan ezberdinetan, baina inork ez digu olako omenaldi edo olako proposamen bat egin eta... Opari bat izan da guretzat. Eta nor eta gainera pixkat txikitandik beraien etxean eta beraien bizitzatan egon gehan jendeak ez gazte. Txarangaren 3. diska hau 11 kantuz osatuta daude. 11 kantu horiek daude partekatuta pixka da bai ipuinez. Ipuin horiek bai paiazokindako ipuinekin eta bai kolaboratze ezberdinekin.
Eta gehien bat, gu hartu genituen kantuak izan ziren, bereien kantu bertsionatzea pixkat, ez? Pixkat erakargarri izateko umentzako gehien bat, ez? Adibidez, kantu ezagunenak, ez da dit. Riki adibidez. Riki adibidez, hori da, ez? Maite zaitut, Maketume, Irrien lagunak, Irrien lagunak, Korrika, Kuba, hori da. Proiektu honetan gainera kolaboratzaile bereziak izan dira, Tolosa aldekoak batetik, Tolosan dagoelako Bonberenea eta harreman estu duelako bertako hainbat musikari eta bestelakoekin. Eta baita Euskal Herri mailakoak ere, Bonberenea erreferente bat ere bada Euskal Herrian, lagun asko ditu Euskal Herrian, tartean gu. Eta gu bezala, gugea beste aletxo bat, hondartza honetan, hemen izan ditugu Francis, Aior Errenteria, Inés Osinaga, Aitor Gorosabel. Aritz Mendieta de aurra teiatueneko, etxeko jendea bezala, jendetzat bezala hartu daitekena. Horekatek izai, etorri izan. Horekatek iz, gero zen gehiago etorri izan. Maider. Maider Oiartzabal, kluba abestin letra intzuna, gero Juancho Arakama. Honek intzitun agotxa sartu ditu. Eta gero Ipuñak beak intzitun, da gero testu batzuk beak idatzitun, da lagungarri izan zaigu. Eta bestade, zer gehiago, da azkeu herri mailako jendea ez, Juancho bezala. Adibidez, Atila, ilusunesako Atila, Prados, etorri zitzaigu. Gero Amets, Arrobarrena, pianista. Eta txarango koko baten Arreba. Gero Mulambo perkusio taldea. Hoi da, eta gero da bai, Mikelena Aitxa, el gran txirrita esan zaiona, txistularia detorri zitzaigun laguntzea. Eta gero aurren kora behioki beron. Hoi da, aurren kora hogeita bost bat aur. Goiz batean juntatu gineana, koro grabatzen eta derbindera saldu ginean aten 25 umeekin. Eta, Jesus, zer bat ume, ez? Hainbat tokitatik ekarrita. Hoi da, hainbat tokitatik etorrita. Zaldibitik, Tolosatik, Endaiako jendea, Lasartetik jendea etorri izan. Eta hori umeoek behintzat kontrolatzeko, gehien bat eamateko ez, estu izan genuen, pertsona izan genuen, honeka Garmendia. Harek pixka gidatu ite zituen ez, abestitan umeo guztik. Gero disko ez da bakarrik diskoa, diskoan aparte, DVD bat dijoa. Bai, DVD bat daukeu, eta DVD-etan bideoklip batzuk eta bereekin indako lanak ez. Aurretik lanak indiena gehiekin, txaranga eta... Esan bezala, Gorriti Aztia, dago, lit da bat gara gutxi grabatu genuna, klubana. Gero talde katalan batek, izenen ez goatzen. Da San Busto. Da San Busto taldea grabatutako bideoklipa hemen grabatu zutena. Gero bai, behiek intzuen tur bat etxetik. Hori da, Bonberenea gaztetxen inguruko tur bat intzuten da bai. Eta gero bideoklipa grabatu duguen ara gutxi. Dana Bonberenea kantuen bideoklipa grabatu du bereiekin, hemen etxen bertan. Eta esperientzia politia. Antzean ere, elkarlanean ikusten dugu gure burua, Bonberenearekin, jaialdia direla, elkarrekin emango ditugu hainbat jaialdi, aurkezpen, bideoklipa diala, jaiak direla, Tolosan, beste txokotan, elkarrekin irudikatzen dugu gure burua, eta hoxe, orain fase interesantean dago, Laster fase oso interesantean egongo naiz, eta horretan ere Bonberenean irudikatzen dute neure burua. Hori idea urdinduko zaigu eta hortzak eroriko, baino... Sudurra gorri beti izango dugu, eta sudor hori, gure sudur gorria, bonberoen kaskua bezala gorria, ilusioz beterik, hemen irudikatzen dugu nola ez. Divertigarria izan dela, eta gero, eskerrak eman jendei, ez? Bai parte, guri laguntzei, gehien bat, paiazoi eta bai kantxiporetako jendeai, berei gabe zaila izango zela hau dena aurrera ateratzea.
Eta hemengo jendei. Hemengo jende, etxeko jendei. Horako infraestrukturak egitzea gaur egun zaila dalako. Eta, bueno, pues gehien bat disko posible duten... Txape, ezin dugu aztu txap. Guri hemen tekniko gisa egon dara guri aguantatzen. Eta gero, pues bai. Hainbat ordu, hemen sartuta. Nika kozinera ere bai. Nika horren dara guri bazkari guzti prestatzen, aiera da bai, jende asko ontzegu bentsat mimatzen lan aurre egiteko, eta, bueno, gehien bat disko posible duten jende guzti, ez? Bosez pasatzeko. Haupa Bonberenea, eman ta jaso, jasota eman, elkartasuna da hori. Eman ta jaso, jasota eman, baldako ederra horik. Euskal Herria, Euskal eta herria, Euskal Herria. Euskal eta herria. Irria, alaitasuna, gaztetasuna, auzolana, haupa Bonberenea. Haupa! Besterik gabe, diskoa gustatuko zaizuelakoan, Euskal Herriko edozein txokotan ikusiko garelakoan, bihotza, burua, eskua, sentitu, pentsatu, ekin! Denok elkarrekin! Korri, korrika. Euskaraz martxan alai, denok korrika, denok atxiporreta. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Beno, urrengoan gehiago, Eta hobeto. Bai, Olki, guk ere maite zaituztegu! Aupa Bonberenea! Aupa!